Komunikaldiak 2012 hastear da, eta jendez gainezka dagoenez laguntza eskatu beharko dut. Kepa, lagunduko zeneak elkarrizketak egiten? Aizea. Kepa? Kepa? Joder, hola jartzen mazera. Bale, bazen. Teknologia berriak irakaskuntzan gero eta erabilera eta aplikazio gehiago dute. Bideojokoek aisialdia zaratago ikasteko aukera entretenigarria eskaintzen dute eta horien inguruan aritu dira gaian adituak. Bideojoko serio ez hitz egiten aritu gara, ez bakarrik aisialdirako erabiltzen den bideojokoak. Ikasplayn joko serioak diseinatuta garatzaitugu, da joko horiek entretenimenduaz gain, beste helburu badaka, da gure kasuan dana formakuntza prozesuak hobetzia. Que somos una editorial que hacemos libros interactivos enriquecidos, que llamamos, para niños. El único objetivo de nuestro juego es divertir, que divierta al jugador, al usuario y que al final tenga una experiencia de juego total. Ni beti betxatu dagoela joko batzu que son para puro vicio. Ikusten da bideojokoak txarrak diela moduan, ez? Las críticas, hay muchas críticas que son ciertas. Hay el tema de la violencia, de la adicción. Bueno, son tópicos de los videojuegos realmente, ¿no? Al final sí que hay gente que puede tener una adicción a los videojuegos, pero como cualquier otra cosa. Tenemos una herramienta muy útil, con una potencialidad muy grande, pero siempre, cualquier potencialidad, siempre se puede utilizar bien o mal. Realmente no son peligrosos en sí mismos, sino vienen por conductas que otras personas tendrán que analizar, pero en sí no son peligrosos los videojuegos. Aurrek jolastuaz ikasten dute, eta helduok ere arlo ludiko hori aplikatu beharko genukela ondorioztatu zuten adituek. La idea de la cooperación es la base de los videojuegos actuales, sobre todo los online. Entonces, ¿qué favorece el cooperativismo? Pues la igualdad, la colaboración entre iguales, que sea plana las estructuras, con los videojuegos también, pero de una forma motivada. Los niños cuando van a la guardería juegan y de esa manera aprenden. Nuestro concepto es básicamente eso. Eguneroko bizitzan edo egunero egiten ditugun jardueretan, bazelan jokua sartzen dugun bebai, ez? Adibidez, etxetik eskolarako bidean zelan espaloian goazela ezin ditugula marrak zapaldu, edo kotxean umeekin goazela ikusi-makusi edo jokuak egiten ditugula. Pasamos del libro tradicional de papel o de cartón, con troquelables, que sea táctil, a una aplicación interactiva en la que los niños escuchan, ven, tocan, sienten. Bideojokoetatik asko ikasi daiteke, baina horretarako lehendabizi aurreritziak kendu behar ditugu. Bideojoko zaleak zeate, ibiltzen zeate edo... Ni ez gehiagin. Ni FIFA eta holako jokutean ibiltzen naiz. FIFA, baloncestokoak eta hola, hiltzeko batzu bai, Modern Warfare eta holakoak. Bastante gogatzen. Askotan gu jolasten dugu, baina beti galdetzen duzu, zertaz di hau eta interesgarria da, holako jardunaldiak antolatzea, bizkatu da informatzeko. Komunikaldiak 2012 bukatu da. Hauxe izan da guztia gaurkoz. Hala ere, ezaztu hurrengo astean hemen izango gaituzuela MU Telebista. Baina uste nuen hemendik aurrera nik... Kepa, neria da. Komunikaldiak 2012 bukatu da. Hemendik aurrera bideojokoak beste modu batera ikusiko ditugu.